Barkatu, iritsi da eguna. 365 egun gutxi gorabehera, egun berezi honen zain. Baina Sanferminak ez dira egun batetik bestera prestatzen. Ez. Jai zoragarri hauen atzean milaka eta milaka lagun lanean dihardute eta horietako asko gainera bolondresak dira. Eta bolondresei ze esango diegu? Akaso agur eta horrei, ez? Hori da. Sanferminak heldu dira eta nolako giroarekin gainera. Bai, sumatzen ari gara, Ziruñeko kaleak bai, jendez lepo daude, giro ezin hobean 2024ko Sanferminei hasiera emateko gogo. Eta aitortza bezala erreportaje hau. Zeintzuk daude jai herriko hauen antolakuntzaren atzean? Zeintzuk dira ezin bestez besetatu behar diren gune herrikoiak? Goazen Sanfermin, herrikoi eta parte hartzaileak ezagutzera. Goazen. Ale Zaharreko kale estu-estuak eta tugurioak gustuko balima dituzu, jakin ezazu hainbat eragile sozial eta kulturalek tabernak irekitzen dituztela hemen. Eta peinek ere euren egoitzen ateak parez-parez zabaltzen dituztela. Gazte egunea, adibidez, Jarauta kalean aurkituko dugu. Benga, goazen ezagutzera. Goazen. Aurten gazteguneak zer eskaintzen du Jarauta kalean? Baditugu, sukaldetik egunero bokatak, fritoak, pintxoak, eta horretaz gain giro superona, izango dugu barra, kubatak, ongi pasatzeko dena, rezeta perfektua. Baina ongi pasatzeko ia Iruñeko toki guztietan, hemen zer du bereziki monton tabernak? Gazteria batez ere, eta horrek ematen duen bizitasun guztia. Nik uste bertzeleku batzutan giroa ez dela inona. Probatu eta bueltatuko zarete. Iruñeko alkatetzaren aldaketarekin batera, Herri Sanferminak berriz oplazan kokatu du bere espazioa. Eta jai hauetan egitarau oparoa prestatu duk gune alternatibo bat eskaintzeko. Kaixo Zugoi! Apa! Berriz bueltan zaudete hemen oplazan zenolako eskaintza egingo duzue Herri Sanferminetik. Aurreko urteetan bezala ez, txosnaguna genuen urteetan bezala, gehien bat arratsalde parteko eskaintza izango da, kontzertuekin eta kontzertuekin gehien bat, gaueraino luzatuko dienak, asteburuetan gehixeago, astez gutxixeago, eta gero bazkariak izango ditugu egun gehienetan baita ere, eta gero egun konkretu batzuetan antzerki emanaldiak, bertso pixkat planteatzen zenez, arratsalde antitaurino bezala, pixkat zezen plazaren hegemoniari aurre egiteko eta alternatiba potente bat eskaintzeko, eta pixkat hori da urten era postua, eta bai. Eta Herri Bazkariak ia egunero. Pitu, ari gara ematen gure bueltatxoa Alde Zaharretikan, eta heldu gara, hemen Gazteluko plazara, non eta Puntu Morean. Puntu Morea, eta gogoratu hau denontzako jaiak dira, hemen ez dira eraso sexistarik, homofoborik, arrazistarik edo fasistarik onartzen. Beraz, errespetuz jokatu eta ongi pasa. Gora Sanfermin, Jasmin! Gora! Gora Sanfermin! Eta ohikoa denez, ikastoren elkarteak Nafarroan eskarpa jarri du takoneran, leku paregabea masifikazioa ziez egiteko eta musikaz gozatzeko. Eta aurten, Laba elkarteak txupinazoa botako du. Zeongi! Aizu, zergatik animatu zara gaur, txandartzera oinez sokoan.
nola ez ba naiz animatuko, ez? Nola ez ba naiz animatuko, ni tuteratik nator, argia ikastolatik, eta urtero bezala, ba, beste ikastolei, Nafarroinez antolatzen dutenei, ba, lagundu egin behar diegu, elkarri lagundu behar dugu, hori da auzolana. Begira, 12ak pasata dira, mundu guztia dago, edo pentsatuz dago udaletxean, Gazteluko plazan, baina aldiz, hemen dago, txoko bat, Nafarroinezeko txokoak, zergatik da hain garrantzitsua espazio hau izateak. Ba, hemen ere beste gune, zuk esan dezun bezala, beste gune badugu, euskaldun gune bat, eta hemen txe oso giro polita izaten dugu, hemen ere suziria bota dugu, zapia jantzi dugu, eta gustora, ba, jendea atenditzen eta giro ederrean. Bueno, ba, etorri gara euskal presoak etxanego mar dielako guztiak, bere familiarrak eta, bueno, senidea eta denak ere apoiatzeko eta dena, eta ni uste dut San Fermiak ona direla horrelako gauzak. Ostia, polita da, jende asko elkartzen gara hemen, eta zaindu behar dugu gure jendea, ez?